Bazen bitan, Ederra izeneko neska gazte bat. Aitarekin batera bizi zen harrizko etxe ederrak eta lorez betetako balkoiak zituen herrixka batian. Ederrak ez zuen egiten ustez bere adineko neska gazte batek egin beharko lukeena. Herriko liburutegian lan egiten zuen. Ez zuen ezkontzeko asmorik. Seme alabak izatea ere ez zuen oso argi, eta oso sukaldari traketsa zen. Ederrari irakurtzea gustatzen zitzaion. Logelan ixten zen, eta orduak ematen zituen hitzen, kontakizunen eta inork gogoratzen ez zituen emakumeen biografien artean murgilduta. Ez zuen printzieekin ametsik egiten. Beste mundu batzuetara eramango zuten itsasuntziekin baizik. Mutilgazte askok oso ederra zela uste zuten, eta horregatik besterik ez, Ederrarekin ezkondu nahi zuten. Aldatuko da, pentsatzen zuten batzuek. Seme alabak izaten dituenean, joango zaizkio txorakeria horiek burutik, zioten beste batzuek. Ederrak ez zien jaramonik egiten, opariei eta betiko maitasuna eskaintzen zietenei. Ederraren aita, merkatari aberatsa garai batean, estu eta larri bizi zen negozio txar baten ondoren gelditu zitzaion diru apurrarekin. Nahigabetua bizi zen, egia zen. Garai batean oso aberatsa izan baitzen, eta orain batere luxurik gabe bizi behar baitzituen. Arratsalde batez, Ederraren aitak irtetea erabaki zuen, berriro, aberastasun bila. Oraingo honetan, ekialde urrunean lantzen zituzten arantzarik gabeko arroza batzuengan ipini zuen itxaropen guztia. Entzuna zuen ez zutela ziztatzen, baina horretaz gainera bizkotxo egin berriaren usaina zutela. Itsasertzeko herrixka urrun batera joan behar zuen tratua ixtera. Ederra, beste hainbaitetan bezala, aita konbentzitu nahi izan zuen etxetik joan ez edin. Aita, ez du merezi. Negozio horrek ez du batere itxura honik. Bizkotxo usaina dute alabatzo. Esan nahi dut susmo txarra hartzen dio dala aita. Ez dute arantzarik Ederra. Aita, protesta egin zuen Ederrak. Ondotxo dakizu zer esan nahi dudan. Liburuteiko lanarekin irabazten dudanari esker, arazorik gabe bizi gara biok. Bai, alabatzo, baina ezin dut inola ere onartu zure bizkarretik bizitzea. Zer motatako gizona izango nintzateke ezingo banu neure alabaz arduratu? Erantzun zion aitak. Alferrik ordea, Ederraren aitak ez zuen amore eman nahi. Nahiago zuen negozio zentzugabe eta arriskutsuak egiten jarraitu, Ederraren kontua bizi baino lehen. Zaldira igo zen, eta munduko arroza bitxienak erosteko bidaiari ekin zion. 6 ordu igaro ondoren, eta 52 aldiz zuhaitz batetik pasatu ondoren, galduta zegoela onartu behar izan zuen. Urrunean gaztelu bat ikusi, eta laguntza eske hurbilduko zela erabaki zuen. Gaztelua sekulakoa zen. 4 dorre handi zituen kantoi bakoitzean. Zaindariak balira bezala, kanpotarrak usatu nahian. Atetxarrera iristeko, Ederraren aitak adar bihurrituak, sustrai arraroak eta bidean agertzen zitzaizkoan mota guztietako belartzarrak saihestu behar izan zituen. Atea jo zuen. Ezertxo ere ez. Berriz ere atea jo zuen. Argi bat piztu zen leiho batean. 3. egin zuen. Bapatean, ulu antzeko bat entzun zen barrualdetik. Zaldiak, ikarabizian ihes egin zuen. Ihesaldian, lorategiko hainbat arrozondo zanpatzen zituela. Beste aukerarik ez zuen ez gero, atea jo zuen 4. Oraingoan irekien zen. Bere aurrean, sekulako ikusitako izakirik bitxiena agertu zen. Animalia eta pertsona arteko nahasketa bat zen. Ihes beteta zegoen, atzapar izugarriak zituen, eta ahotik edo hobeto muturretik bil etagin zorrotz irtetzen zitzaizkion.
Bi zango gainean ibiltzen zen, ordea. Gizaki jantziak zeramatzan, eta berehala egiaztatuko zuen bezala hitz egiten ere bazekien. Nola ausartzen zara nire atea jotzen? Karrasi egin zuen piztiak. Ni, basoan galdu naiz, iluntzen hasi dut. Eta nire arroza lorategi atzikitu duzu. Horro egin zuen bere honetik aterata. Merkatariak gertatutakoa azaldu nahi izan zion, baina piztiak, inolako gupidari gabe, arrastaka eraman zuen gizajoa sotoraino, eta ziega, ilun eta eze batean giltzapetu zuen. Ederraren aita, hortzak dardaka, laguntza eske hasi zen garrasika, jakin gabe, gaztelu itzel hartan, inork ezin zuelan entzun. Piztia bakarrik bizi zen ordea. Duela urte asko, leku hori bera, orain ilun eta bertan bera utzia, argiz, barrez eta festez beterik egon zen. Eta piztia, garai hartan printze bat zen, letagin eta atzaparri gabea. Baina naiz eta nahiko luken guztia izan, edo hain zuzen ere horregatik ez zen zoriontzua. Eta bere zorreigaitza pagarazten zien inguruan zituen guztiei. Erretzina, zorrotza eta bihozgabea zen. Urtarrileko gau hotz eta aizetsu batean, adineko andre batek atea jo zuen, eta aterpea eskatu zuen arroza gorri baten truke. Printzea, andre zaharraren itxura ikusirik, naskatuta gaztelutik egotzi zuen. Ez epaitu pertsonak itxurengatik soilik esan zion adineko andreak. Benetan ederra eta funtseskoa dena norberaren barruan dago. Bihotz iluna ikusten dizut, maitasunik gabeko bihotza. Eskarmentua merezi duzu. Adineko andrea, egia esan, sorgina zen, eta printzea aldatu zuen gaur egun zen piztia izateraino. Hartu nahi izan ez zion arroza eman zion. Arroza honek zure etorkizuna erabakiko du. Azken lore oztoa erortzen zaionerako ez baduzu maitasuna ezagutu, piztia izango zara bizitza osorako. Eta hitz horiek esan ondoren, gaztelua utzi zuen atzean piztia bihurtutako bat uzten zuela. Zerbitzari guztiek ihes egin zuten. Gelditze zitzaizkoen adizkideak bizkarra eman zioten, eta bakardade hitzaren esan nahi sakona ezagutu zuen. Hurrengo egunean, zaldia Ederraren etxeko ukuilura iritsi zen. Ederrak ikusi zuenean, kezkatu egin zen aita ez ekarrelako. Gainera igo, eta atsedenik gabe aitaren bila joan zen, ordu askoz. Azkenean, zaldiak gazteluraino eraman zuen. Atera hurbildu eta dei egin zuen. Ezin al naiz lasai bizi gaztelu honetan? Mar egin zuen piztia barrutik. Ederrak hotzikara sentitu zuen ahotsa entzun zuenian. Pauso bat atzera eman zuen, atetzarra irekita bere begien aurrean piztia agertu zenian. Lasterka ihes egiteko zorian egon zen, baina ez zuen egin. Bihotz hartu zuen piztiaren aurrean. Piztia, neska gaztea ikusteak harritu zen. Ez zuen neska gazte bat espero gazteluko atean, eta are gutxiago ikusi orduko adik aldez egitea. Neska gazteak erronka jo nahi balio bezala begiratzen zion. Non dago nire aita? Galdetu zion Ederrak ahots dardartiarekin. Erakutsi nahi ez bazuen ere, benetan ikaratuta zegoen. Sekula ez zuen halakorik ikusi, gizakia eta animalien arteko nasketa bazen. Eta zu nor zara? Galdetu zion zakar piztiak. Ederra dut izena. Aita hemendikan pasatuko zen zeuruenez, haren zaldiak zure gazteluraino ekarri nau. Zure aita giltzapetuta dago. Ez zaizkit bizitak gustatzen, eta are gutxiago gehien maite ditudan gauzak txikitzen dizkiratenean. Esan zuen arroza
lorategia seinalatzen zuela. Eraman azazu, haren gaino, eskatu zion Ederrak. Piztia, gero eta gehiago harritzen zuen neska gaztearen ausardiak. Ez zekien nola jokatu. Handik bota nahi zuen, alas egiteko zorian egon zen, baina bapatean gogora etorri zitzaion neska maiteminaraziz gero, zorginkeria deseingo zela. Ederki, Purrutze egin zuen. zatoz nirekin. Ederrak, aita aurkitu zuen ziegako izkina batean uzkurtuta. Aita, neu naiz, ondo zaude? Esan zion metalesko barra lodien artetik. Ederrala, ze zabiltza hemen. Leku honetan piztia ikaragarri bat bizi da. Joan egin behar dezu, ihes egin! Une hartan, itxaletik piztiaren irudia sortu zen. Ederraren aita, okarrenaren zain gelditu zen. Ederra, zure atzean kontuz! Minik egiten badiozu alabari! Izoa gure! Hoi egin zuen piztiak. Ez hitz egin horrela nire aitari! Esan zuen Ederrak piztiaren aurka egiten ziola. Eta nork eragotziko dit. Zuk, oso ausarta zarela uste duzu, ezta? Ikus dezazun noraino iristen den zure ausardia? Aita jun daiteke zu hemen geldituzkero. Betiko. Ez da pentsatu ere! Protesta egin zuen merkatariak. Ederrak une batez hausnartu zuen. Gazteluan gelditzen bazen, ihes egiteko askoz ere aukera gehiago izango zituen. Aita nagusia zen jadanik, bera ordea indartsua eta arina zen. Burruetatik gora igo eta oinez itzul zitekeen erreiskara. Aitak ez zituen indarrak soberan zituen Ederrak. Ederki, alas egingo dut, esan zuen tinko. Ez, Ederra ez dizut utziko, protesta egin zuen aitak. Piztia harrituta zegoen. Sekula ez zuen pentsatuko tratua onartuko zuenik. Zalantzarik gabe oso neska ausarta zen. Baldintza bakar bat. Ni ez nahi ziega honetan biziko. Nire logela izan nahi dut, eskatu zuen Ederrak. Handik ihes egitea errazagoa izango zelakoan. Izango duzu. Ederraren aitak ez zuen inondikan inora ere handikoan joan nahi. Neskak indarrez eskatu zion eskua eta eskatu egin zion oraingoan konfidantza izan zezala. Ihes egingo dut, baina denbora behar dut. 2 aste barru ez banaiz etxera itzuli, etor zaitez laguntzarekin, susurlatu zion Ederrak belarrira. Bakarrik gelditu zirenean, piztiak Ederra eraman zuen logela izugarri handi batera. Ibiltzen zituzten pasabide guztiak gogoratuz joan zen gaztea. Leiho bakoitza, ate bakoitza, handik ihes egiteko mudrik onena bilatzen. Ez zan bat ere erreza izango, burdinesiak eta zerraiak non nahi zeuden. Hemen egingo duzu lo, esan zion. Gazteluaren barrena ibili zaitezke nahi adina, baina sekula ez zaitiz inoiz dorre handira igo. Igo eskero, zigortu egingo zaitxut. Orain, aldatu arropak eta jeitzia faltzera. Armairu horretan dituzu soinekoak jantzi bat. Ez dut arroparik aldatuko eta, are gehiago, ez nahi afaltzera jaitziko, esan zion Ederrak. Ez dut maila partekatuko zuekin. Mehatxu eta zu bezain gaizki tratatzen nauen norbaitekin. Ez? Ez baduzu nirekin jaten, ez duzu sekula jango. Oihu egin zuen piztiak, eta atea danbateko batekin itxiz alde egin zuen. Hori ikustiko dago! Marbare egin zuen Ederrak. Ederra, zain egon zen piztiak noiz hartuko lo. Isil-isilik ireki zuen logelako atea. Pasabide luzeak ibili eta arekto handiak zeharkatu eta azkenean, sukaldekoa ematen zuen zurezko ate bat aurkitu zuen. Bai, hain zuzen ere, ura sukaldia zen. Jateko zerbait hartu zuen, fruta, ogia, kasta. Kostata eraman zuen guztia, baina egia esan,
ezekien noiz izango zuen atzera itzutzeko aukerarik. Egunak modu berean igarotzen ziren beti. Gauero, gauza bera errepikatzen zen. Piztia, ahalegindu egiten zen Ederra jangelara ekartzen. Neskak ez zuen ordea sekula onartzen. Eta egunero Piztia neskarekin hitz egiten saiatzen zen. Baina hau ez ziren neskaria ahotikan ateratzen zitzaizkoen hitz bakarrak. Horrela hitz egiten badidazu, sekula ez duzu nire erantzunik izango. Piztiak, akatzak onartu ordez, erakotxe egiten zion Ederrari aske izatea. Neskak beti bilatzen zuen ihes egiteko modua, baina Piztiak hiltzez eta hiltzez ixten zituen ateleioak. Ederra beti saiatzen zan ihes egiten, ez zani sekula nekatuko. Giltzapetuta naukazu, baina nire adimenaren askatasunari sekula ez diozu oztoporik, ez zarraiarik jarriko, errepikatzen zuen bere kolkorako. Goiz batean, janztera zijoala, Ederrak jantziak erabat txikituta zituela ikusi zuen. Ihes egiteko saioen astarnak hortxe zeuden. Jantzietako zuluetan eta urratu ugarietan. Armairua ireki eta zintzilik zegoen soineko bat aukeratu zuen. Isil-isilik gelatik atera zen. Ez zuen inondik inora ere nahi Piztiak bere soineko bat zeramala ikustea. Garaipena izango zen Piztiarentzat. Beste bide batetik joan zen egoera saihesteko, eta nahi gabe dorre handiko eskailerekin egin zuen topo. Piztiaren mehatxua alde batera utzi eta igotzen hasi zen. Dorre ilun zegoen, baina distira eder bat zetorren gela barrutikan. Hurbildu egin zen, eta arrosa gorri eder bat ikusi zuen. Beirazko kanpai batek babestuta. Altzatu egin zuen, eta ukitzeraz joan zenean, Piztia agertu zen iluntasunetik. Nola ausartzen zara? Horro egin zuen. Debekatu egin nizun dorrera igotzea. Nire konfiantza saldu duzu. Ez dut ulertzen nola egin duzun. Gaztelu osoa duzu pasieran ibiltzeko. Jantzi ederrez betetako armairu bat, ez duzu jateko lan egin behar, eta hala ere, ez duzu nire esana egin. Gorroto nauzu, baina maite beharko nindukezu zugatik egiten dudan guztiagatik. Ederrak ez zekien nondikan hasi. Nire borondatearen aurka naukazu hemen. Ez didazu jaten usten zurekin ez bada. Oihu egin, iraundu eta zigortu egiten nauzu. Hemendik ihes egin besterik ez dut nahi, eta egunen batean lortuko dut. Ezin nauzu utzi Ederra, hau guztia maitasunagatik egiten dut. Maitasuna? Maitatzeko oso modu berezia duzu bada. Maitatu behar nauzu, horixe da sorginkeria desegiteko modu bakarra. Piztiak, sorgin zaharrarekin gertatuko garen berri eman zion. Egiazko maitasunak bakarrik lehengoratuko ziola jatorrizko itxura. Sekula ez duzu egiazko maitasuna aurkituko, baieztatu zuen Ederrak. Nire itxuragatik diozu ez da, egingarria naiz. Munduko printzerik liraiena bazina ere, inor ez litzateke zutaz maite minduko. Zure barrua itxusia da. Aldatzen zaren arte, Piztia izaten jarraituko duzu. Kanpotik, baina baita barrutikan ere. Inor zurekin badago zure beldur delako da, eta ez dakilako nola ihes egin. Ederra, arroza hau da gelditzen zaidan itxaropen bakarra. Azken lore ostoa galtzen duenean, denbora agortuko zait. Aspaldi agortu zitzaizun denbora, esan zuen Piztiagarengana hurbildu eta gerritik zintziri zituen gitzak indarrez kentzen zaizkion bitartean, eta niri ere bai. Lehen aldiz gaztelura etorri zenetik, Ederra Piztia baino indartsuago sentitu zan. Bira egin eta alde egin zuen. Piztia harri eta zur gelditu zen. Uneo horretantze, arrozaren azken lore ostoa erori zen. Begirada izoztu zitzaion zurtoin biluzia ikusi zuenian.
piztia izango zen betiko. Eskailerak jaisten zituela, irteerantz Ederrak piztia entzun zuen oihuka. Ez joan, Ederra! Zer egingo du nik zu gabe? Sentitzen dut, baina hori zure esku dago, susurlatu zuen Ederrak bere kolkorako. Piztia bakarrik gelditu zen dorrean. Ederrak esan zionaz hausnartu zuen. Nola tratatu zuen. Lehen aldiz bizitzan, konturatu zen gauzak berriro pentsatu beharko zituela. Une horretan, arrozari hosto guztiak loratu zitzaizkion berriro. Ederrak betiko alde inzun gaztelutik oinez, eta gainera piztiak horrenbestetan jasteko eskatu zion soinukarekin alde inzuen. Emedikan aurrea? Soineko hau jantzizun baina berak nahi zuenean. Sekula ezun piztiaren berri gehiagorik izan. Ez zuen jakin bigarren aukera bat eman zitzaion ala ez. Aukera hori baliatu edo ez, Ederrak ondo esan zuen moduan piztiaren esku bakarrekan zegoen. Eta hau bazan, edo ez bazan, sartu dadila kalabazan, eta irten dadila ipuinaren bertsio berria Debako plazan.